Espainiako Ministro Kontseiluak bete egin du iragarritakoa eta indultu partzialak eman dizkie Kataluniako independentzia prozesua gidatzagatik espetxean dauden edo oraingoz zeuden 9 buruzagi katalanei. Partzialak gaur kartzelatik irten diren arren inhabilitazio zigorrak bete beharko dituztelako. Erabakia argudiatzeko neurriaren erabilera publikoa nabarmendu du Pedro Sánchez presidenteak elkarrizketa etapa berri baterako lehen pausoa izango delakoan. Arratsaldeon guztioi indultuen prozesua ez da hain erreza izango indultatutako 9 kargudun publikoi ez gain, 3.000 pertsona inguru baitaude auzipetuta independentzia prozesuarekin eta haren aurkako kolpe judizialen ondorengo protestekin lotutako ustezko lege eta arau haustengatik. Espainiako gobernua Kataluniako 9 buruzagi independentisten indultuak onartu ditu. Baina indultu partzialak eman dizkie. 3 urte eta erdi egon dira preso eta gaur kartzelatik atera dira, baina ezarri zaizkien inhabilitazio zigorrak bete beharko dituzte. Pedro Sánchez presidenteak indultuen inguruko xehetasunak eman ditu eta bide batez jakinarazi du Espainiako gobernuaren erabakia atzera botatzeko aukera dagoela. Del mismo modo, todos los indultos quedan condicionados a que no se cometa un delito grave durante un plazo de tiempo determinado, de lo contrario el indulto quedaría sin efecto. Hala egingo litzateke presoek 3 eta 6 urte arteko epean delitu larriren bat egingo balute. Bere aldetik, Kataluniako presidentea Pere Aragonesek nabarmendu du indultuen ebazpenak bidegabeak direla, eta ohartarazi du adostutako erreferenduma egiteko garaia dela. Per això és l'hora de l'amnistia i del dret a l'autodeterminació. És l'hora d'un referèndum acordat. Bestalde, KUPek gaiztigatu du indultuek babesik gabe uzten dituztela mobilizazio independentistetan parte hartzeagatik 3.000 errepresaliatuak, batzuk kartzela zigorrekin. Espetxetik atera berri direnek bat egin dute adierazpen horrekin eta amnistiaren aldeko aldarria egin dute. Indultuen harira Euskal Herriko politikariek bestelako erreakzioak plazaratu dituzte. Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak, indultuei erabateko errespetua eta babesa agertu die Jaurlaritzaren izenean. Oskar Matute, Bilduko diputatuak aldiz gogorazi du prozesarekin loturiko kasuekin auzipeturiko 3.000 errepresaliatuentzako irtenbide orokorra behar dela. Eta Maria Txibite, Nafarroko gobernuko presidenteak berriz nabarmendu du hemendik aurrera alderdi katalanek neurria ematea espero duela. Kataluniako indultuen inguruan hain zuzen mintzatu dagakoak saioan Iñigo Aduriz kazetaria. Espainiako gobernuaren orain arteko jarreraz eta bereziki presidentaren jarreraz aritu da. Esandakoak, berak esan zuen inolaz ere ez zituela horrelako indultuak onartuko eta argi eta garbi utzi zuen horrelako neurririk ez zuela hartuko, Antzeko zeozer gertatu zen Unidas Podemosekin akordioa lortzearen aldeko tirabira biletan, Hasiera batean esan zuen ez zuela inolaz ere horrelako akordiorik lortuko eta azkenean lortu zuen, Badirudi gobernua pixka bat mugitzen dela improvisazioaz eta agian erabaki hau ere hor kokatu dezakegula. Nik uste dut alde batetik badagoela zuk komentatzen zenuen behar hori, hain zuzen ere alderdian independentisten behar hori, legeak eta dekretuak aurrera ateratzeko parlamentuan, gogoratu beharra dago gobernuak gutxienekoa daukala parlamentuan, eta alderdi nazionalista eta independentistak behar dituela bere ebazpenak eta onartzeko, baina nik uste baita ere gobernuaren barruan, eta seguraski hemen Unidas Podemoseko aldeak eragina izan duela,
konturatu direla indultuen erabaki honek ere eragin positiboa izan lezakeela bai Katalunian eta baita beste tokietan ere, ez? Euskal Herrian, burura etortzen zait baita ere Balear uharteak, Valentziako komunitate autonomoak eta bar, ez? Bestaldetik, Giza Eskubideen Europako Auzitegiak Espainiako estatua zigortu du Taxio Erkizia Ezker Abertzaleko kidearen adierazpen askatasuna ez duelako babestu. Zehazki, magistratuek ebatzi dute Espainiak Europako Giza Eskubideen Hitzarmenaren 10. artikulua urratu zuela, eta estatuari agindu dio Erkiziari 11.000 euro ordain diezaizkiola, kalte moralengatik eta bestelako gastuengatik epaiaren balorazio agindu sortuk gaur goizean. Europako Giza Eskubideen Auzitegiak ebatzi zuen atzokoan, Espainiak modu bidegabean zigortu zuela Taxio Erkizia. Eta era berean, adierazpen askatasuna bidegabeki urratu zitzaiola. Batek zigor bidean jartzen gaitu, eta beste esaten du ez dagoela inolako zigortzeko arrazoirik. Orduan, azalpen bakarra dauka horrek. Eta da, Espainiako estatuan podere judiziala aspalditik degenerazio bide batean dagoela. Podere judizialeko sektore zabalak degenerazio bide batean daudela. Badagai bera izpide izan du Estitxu Garaik gakoak saioan. 2008an gertatu zen, eta prentsak jasotzen ditu Taxio Erkiziaren hitzak, ezta? Eta hitz horietan agertzen dena zehatz-mehatz da, ondo pentsatu behar dela zein den estatua igatzeko edo Euskal Herrian demokraziara igarotzeko modua. Nabarmen referentzia eginda, artean oraindik eta aktiboan zegoelako, beste bide demokratiko batzuk urratzeari. Orduan, sasoi horretan, estatutik eta estatuko aparatu guztietatik judiziala barne, honek erakusten digu nola jartzen zitzaizkion mugak urrats hori emateari. Eta uste dut hori ere garrantzizkoa dela orain gauden egoeran gogoratzea. Edo nola ere, Espainiar justizia baino beste dozer dela Euskal Herritik uste dute oso argi dugula, dela Espainiar demokraziaren nolabait kalitatearen eta eraikuntzaren beste adibide bat. Gogoratu behar dugu Espainiar demokrazia eraikita dagoela diktadura baten gainean, hausturarik gabe, eta aparatu judizial guztia hortik datorrela, eta oraindik oso presente dagoela hori batez ere ikuspuntu kolonialistatik, Espainiar estatuaren barnean dauden nazioekin. COVID-19 helduta ordea birusari kontra egiteko ahaleginean txertaketara bideratua segitzen du Euskal Herriko osasun sistemen indarren parte handi batek apurka ari da bidean aurrera egiten eta 100ei begira hegoaldean bada datu aipagarririk. Espainiako Osasun Ministerioak emandako azken datuen arabera, hegoaldeko biztanleen 135ek osatua dute pauta. Halaber orain arte herritarren 153 hartu dute dosiren bat. Ostera, txertoaren pauta osoa hartu duten herritarrek ez dute kuarentenarik egin beharko COVID-19aren proban positibo eman duen pertsona baten kontaktua izan badira. Udako solstizioaren eguna dugu gaurkoa eta Euskal Herrian zurik pizten bada sasoi berriaren etorrera iragarriko du. Udari ondo etorria pandemia sasoian ospatuko da urten ere. Halere oporraldiei begira bada planik itxita dituen herritarrik. Gasteizko kaleetan izan da 11 lantaldea batzuk Euskal Herrian geratuko dira, beste batzuek kanpoan igaroko dute oporraldia eta badira jada Euskal Herrian oporretan daudenak ere. Aspertuta nago, hainbeste historiarekin eta horrezegatik kanpora joango naiz. Eta nora joango zaten edo? Bihar hain zuzen ere Greziara joango naiz. Bihar Greziara eta gero ikusiko dut, baina uztailan agian Andaluziara eta gero Bulgariara abuztuan. Ja daukat beste bidea.
planean gabe ondokan, baina bai, ni kuadriakoekin oia, kanpora, printzipioz abuztu bukaeran, eta familixiakin bai, abuztu hasieran. Ez dakigu ondio, Cambrilesera goia, eta gero Portugal aldera edo dauko asmoa joteko. Nik berdin hori, familixiakin eta gero ja kuadriakoekin bai Valentziara joteko asmoa badauko. Sí, tengo intención de ir a mi país de origen, que es Senegal. Sí, un ratito, ya que hace 2 años que no estuve ahí por razones de COVID. Jungo naiz Kroaziara lagun batzuekin. Lagun batekin bertso udalekuetara. Bai, egin beharko dugu antigenos. Virusaren gauzarekin ona nila bakarrik, pertsonan izan behar partekatu behar nahi genuen plaza bat, baina ezin izan genuen azkenean bi hartu bat izan dut. Mira, COVID-a pizka bat kokotenean nago. Adibidez, Alemanian justu aldateko dugu hegazkina eta horrezegatik paper bat eraman behar dugu eta gero beste paper bat Grezian, baina hori normala da. Nondik nora ez dakiz zer, baina hainbeste historia paperes gainezka. Toda la movilidad era súper reducida, no se podía mover sin PCR. Hemos salido de Alicante ahora a 3 semanas. Hemos venido recorriendo. Ez dugu kanpora joango, gaztezen pegatuko gara. Pandemiagatik izan da. En principio no tenemos pensado porque todavía es un poco pronto, me parece a mí. Nafarroako egoera hitz egiteko aldiz, Josu Ganuza dugu kamararen bestaldean gora egin dute COVID-19 kasu positiboek 59 kasu berri hauteman baitira azken orduetan. Kaixo, koronavirusari dagokionez, hemen Nafarroan 59 positibo berri atzeman dituzte, beraz tendentzia da aste honetan 60 positiboen inguruan egonkortzen hasia dela kurba edo bihurgunea, pixkat gorago aurreko astean baino, eta positibotasuna 3,6 mantendu egin da. Honetaz gain, 27 pertsona daude ospitaleraturik, haietatik 8 ziu postuetan, eta txertoari dagokionez dagoeneko 256.000 herritarrek baino gehiago osatu dute immunizatze prozesua. Eta neurriei dagokienez gogorarazi, aste honetan ez dela neurri aldaketarik egongo, baina heldu den ostiraletik aurrera, dantza aretoak irekiko dituztela, eserita hori bai, eta tabernen ordutegi ere malgutuko dutela, baina horren berri datorren astean emango dugu. Gauzak horrela ondokoa da Hego Euskal Herriko egoera. Positibo kasuak aintzat hartuta 226 kutsatu berri atzeman dituzte Osasun Departamentuek azken egunean. 8.362 test eginda, beraz intzidentzia tasa 2,9 da orain. Kubara jauzi egingo dugu orain, izan ere, Soberana 02 txertoaren emaitzak larunbatean aurkeztu ostean, astelenean, Kubak jakinarazi du bigarren txerto batek ere gainditu dituela, Osasunerako Mundu Erakundeak ezarritako baldintzak. Abdala izenarekin 3 dositan inokulatzen den txertoak 92ko eraginkortasuna dauka. Kuban garatutako Abdala txertoak 92ko eraginkortasuna du COVID-19aren kontra. SARS-CoV-2aren aurka, Kuban garatzen ari diren 5 txertoetako bat da, eta 14 eguneko tartearekin jarri behar diren 3 dositan ematen da. Osasunaren Mundu Erakundearen arabera, txerto bat onesteko honek gutxienez 150ko eraginkortasuna izan behar du. Martxoaren erdialdera ekin zioten Kuban, Abdala txertoaren proba klinikoen 3. faseari, Santiago, Granma eta Guantanamoko provintzietan. 19 eta 80 urte arteko 58.000 pertsonak hartu zuten parte proba horietan. Miguel Díaz-Canel lurraldeko presidenteak adierazi du halako eraginkortasun maila duen txerto bat garatu izanak lurraldearen eta bere zientzialarien harrotasuna biderkatu egiten duelan. Kuban garatutako txertoen artean 3. fasea amaitu duen 2. da, Abdala. 2 egun lehenago, jakin genuen, Soberana 2 izeneko beste txerto batek 162ko eraginkortasun tasa zeukala. Orain, Kubako sendagaien agentziak eman behar die oniritzia 2 txertoei.
Dena den, bai bata zein bestea, hainbat herritarri jarri diete dagoeneko, 3. faseko probak egiten ari ziren aldi berean, osasun alorreko esku hartzeen azterketa gisa definitutako prozedura baten baitan. Zifra ofizialen arabera, dagoeneko 11 milioi biztanletik 2 milioi kubatar baino gehiagok jaso dute txerto horietako baten dosiren bat. Xiringa falta ari da txertaketa atzeratzen lurraldean. Gurera bueltan Nafarroak emakumeen aurkako sexu indarkeria esklusiboki hartatzeko zentro bat irekiko du 2023an. Gainera, auzitegian bigai izan dira hizpide azken egunetan, Orkoiengo talde bortxaketaren auziaren hasiera eta ustezko erasotzailea errugabetzen zuen sententzia bertan behera uztea. Nafarroako auzitegiak egunero indarkeria matxistaren 5 salaketa jaso dituzte. Emakumeen aurkako indarkeriaren epaitegiek 1.796 salaketa jaso zituzten iaz Nafarroan 5 egunero eta 1.120 emakumeek eta 196 adingabek jo zuten foru administrazioaren genero indarkeriako baliabideen gana. Salaketak 15,03 igo dira aurrek urterekin alderatuta. Indarkeriarik salatuena indarkeria fisikoa eta psikikoa izan dira, eta horrek agerian uzten du indarkeria fisikoa dela bortizkeri kontzeptutzat jotzen dena, eta beraz salatzeko errazena dela gobernuak ondorioztatu duenez. Epaitegiei begira, 2 albistek hartu dute erdigunea astean zehar. Batetik, asteartean jakinarazi zuen Nafarroako auzitegiak, joan den martxoan provintzia auzitegiko 2. atalak 4 urteko alabaordeari sexu abusuak egiteagatik gizonezko bati ebatzitako absoluzioa bertan behera utzi duela eta beste ebazpen bat emateko agindu du. Erabaki judizialak polemika sortu zuen adingabearen kontakizunarengatik, bere aita ordeaz abusatu zuela adierezi baitzuen eta hori dela eta eskatu du kondena berria auzitegiak. Astelenean hasi zen Orkoiengo talde bortxaketaren epaiketari dagokionez, biktimak gertatutakoa ikertu zuen Iruñeko instrukzioko lehen epaitegian emandako testigantza berretsi zuen asteartean. Biktimak azpimarratu zuen, auzipetuek behartu egin zutela bere sexu nahiak asetzeko, berak ez zuela nahi eta txandaka egitera behartu zutela. Are gehiago esan zuen hasieran, elkar ikusteko harremantan jarri zen lehen auziperatuarekin zegoenean, honek heldu egin zioela, erakutsi zezakeen hasierako erresistentzia gainditzeko. Gaineratu zuen bere hitzekin, kikilduta sentitu zela 5 gizonen presentziarengatik. Bestaldetik, koronavirusaren krisiak kaltetutako sektorei laguntza zuzenak emango dizkie Jaurlaritzak iraietik aurrera. Helburu horrekin, Espainiako gobernuak emandako 218 milioi euroei beste 50 milioi batuko dizkie. COVID-19aren eraginpean dauden enpresen eta autonomen kaudimenari laguntzeko zuzeneko laguntza finalista kudeatzeko aginduari bide emango dion dekretu onartu berri du Jaurlaritzak. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan laguntza horiek gutxi gorabehera 270 milioi eurokoak izango dira. 218 milioi euro Espainiar estatuko funtsekin finantzatuak eta 50 milioi euro Eusko Jaurlaritza jarritakoak. Laguntza horiek 173 jarduera ekonomikoari zuzenduko zaizkio. 78 jarduera ekonomiko berri gehitu ditugu errege dekretuan jasotako 95 jarduerei. Gutxi gorabehera, 35.000 onuradunek jaso ahal izango dituztela laguntzak. Ekonomia eta Ogasun Sailak datorren uztailaren 5ean irekiko du deialdia eta uztailaren 30 arte aurkeztu ahal izango dira eskabideak. Jasotako eskabideak abuztuan aztertu eta lehen ordainketak irailean iritsiko dira. Tramitazioa arintzaldera 3 linea ezarri dira. Horietako 2 tramitazio arinagokoak izango dira eta deialdian zehaztuko dira horien xehetasunak. Hori bai azpimarratu dute pertsona edo erakunde onuradunek zenbait konpromiso hartu behar dituztela. Hala nola laguntzakin lotzen den jarduerari eustea 2022ko ekainaren 30 arte gutxienez, 2021ean eta 2022an dibidendurik ez banatzea eta goi zuzendaritzako ordainsarietan gehikuntzarik ez onartzea laguntza ematen denetik 2 urteko epean. Laguntzen baldintzei dagokienez, Azpiazu sailburuak azpimarratu nahi izan du errege dekretuak ezartzen duenez laguntza horiek ordaintzeke dauden zorrak estaltzeko soilik erabiliko direla. Hori hala, eskaerak, errekiremenduak, jakinarazpenak eta gainerako tramiteak baliabide elektroniko bidez egingo dira eta laguntzak ordainketa bakar batean ordainduko dira.
Ekonomia arloko gaiekin jarraiki, zaildu eginda ITP Aeroren jabetzaren zati bat Euskal Herrira itzultzeko aukera. Horretarako aukerarik errezena zen, Zamudioko enpresa aeronautikoa Aernnova kide zuen Patzuergo baten esku geratzea. Arazoa da, ITP Aeroren jabeak Rolls-Roycek bazterrean utzi duela Aernnovaren eta haren bazkideen eskaintza diru aldetik eskasa delako. Ingalaterrako enpresaren erabakia baieztatu du bart, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburuak. Gure harremanak zuzenekoak dira Rollsekin alde batetikan eta estatuarekin bestetikan, eta bai, egia da, momentu honetan Rollsek bi eskaintza kontsideratzen dituela garrantzitsuenak izan dituen eskaintzaren artean, eta lehen mailan behintzat badirudi Aernnova ez dagoela tartean. Horrek ez du esan nahi oraindikan prozesua bukatu danikan eta urrats asko daude emateko eta aztertzeko. Beraz, gure lana, beti esaten dizudan bezala, diskrezioz jarraitzea da eta benetan eskaintza egoki bat izatea ITP-rentzat. Horrez gain, Ignacio Sánchez Galán Iberdrolako presidentea inputatu du Manuel García Castelló Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaileak Florentino Pérez ACS-ko presidentea espiatzeko Jose Villarejo komisario ohian kontratatzagatik abiatutako auzian. Eta bestelako auzi bati helduta orain, joan den astean Parisko zigor auzitegian egindako Josu Urrutikoetxearen kontrako epaiketaren ostean, ura errugabetzeko eskatuten nazioarteko 10 pertsona ezaguneko horien hitzetan, epaiketan agerian gelditu da azken hamarkadetan gatazkaren konponbidean izan duen rol historiko eta erabakigarria. Terrorismoaren aurkako Frantziako fiskaltzako prokuradoreak bost urteko kartzela zigorra eskatu du Urrutikoetxearentzat. 2011 eta 2013 artean gaizkile elkarte bateko kide zela frogatutzat emanik. Bestaldetik sarek, dispertsio politikaren amaiera ekarriko duen aurrera pausoa emateko eskatu du Euskal presoen gerturatzea Zarago. Horretarako uztailaren 3an manifestazioa deitu du Iruñean. Positiboki baloratu du sarek gaur Iruñan egindako agerraldian espetxe politikaren norabide aldaketa, baina hala ere adierazi dute beste aurrera pauso bat emateko unea heldu dela, ez dela soilik Euskal Herrira gerturatzea, baizik eta kondena betetzear oraindik duten presoak Euskal Herriko espetxetan bete dezatela kondena eskatu dute, eta bestaldere kondena edo zigor luzapenak dituzten salbuespen neurriak bertan bera uzteko, tartean larriki gaixo dauden presoak etxean egon ahal izateko. Aldatzen ari dela, egia da mugimenduak badaudela, baina ezin dugu normalizatu, oraindikan normalizatu ez dena. Gerturatzea badaude, Euskal Herriratze batzu badaude, baina oraindikan urrunketa politika hortxe dago, ez? Salbuespenak ez dielako uzten presoei haien etxeratzeko prozesu hori azken bururaino eramaten. Uztailaren 3an nolabait nafar gizarteari helaraziko diogu daukagun estrategia berri honen bultzada emateko nahi hori, eta datozen. Ostera, Jonanderko eta Julen Goikoetxea 2016ko Altsasuko istiluen ostean espetxe zigor txikiena jaso zuten bi presoak 3. gradura igaro dira eta ez dute Zabaiako espetxean berriro egin beharko. Altsasuko Jonan eta Julen ez dira espetxera itzuliko. Asteartean amaitu zuten 3. gradua eta beraz Jonanko eta Julen Goikoetxea 2016ko Altsasuko istiluen ostean espetxe zigor txikiena zuten bi presoak ez dute Zabaiako espetxean berriro lo egin behar. Bi gazteek 1157 egun daramatzate preso Altsasu gurasoak plataformatik jarekinarazi dutenez. Kartzelako tratamendu batzordeak gradu aldaketaren aldeko txostena egin zuen maiatzean eta astearte honetan bertan berretsi dute. Zabaiako espetxera hurbildu ondoren 7 urteko kartzela zigorra jaso zuten bi gazteek astebarruan eta asteburuetan igaro behar zuten gaua espetxean. Ezarritako zigorrak altuenak ez izan arren, Kob eta Goikoetxea izan dira 3. gradua lortzen azkenak. Orain kondena betetzen jarraituko dute kontrol telematikoa ezarrita, baina haien etxeetan.
Gaur goizean berriz, Ertzaintzaren hainbat patruila bi gazteren etxeak miatzen hasi da Lekeition, Gedar langile kazetaren arabera, 3 orduz egon dira haien etxeak miatzen eta azkenean goizeko 10:30 aldera eraman dute atxilo bietako bat. Dirudienez, Espainiako Auzitegi Nazionalaren aginduz etorri den polizia operazio bat izan liteke. Eta kulturan Donostiako zinemaldiak ez du sexuaren araberako bereizketarik egingo interpretazio sarietan. Iker Aginagak kontatuko digu. Zinemaldiak ez du genero bereizketarik egingo interpretazio sarietan aurtengo ediziotik aurrera. Hala azaldu dute Donostiako nazioarteko jaialdiko arduradunek asteartean egindako aurkezpenean. Interpretazio nagusi onenaren eta taldeko interpretazio onenaren sariek ordeztuko dute 79. zinemalditik aurrera emakumezko eta gizonezko aktore onenaren zilarresko maskorrak. Guretzat, generoak, eraikuntza sozial eta politiko bat, antzezpenean bereizketa egiteko irizpide izateari utzi dio, eta horregatik erabaki dugu aldatzea. Arduradunek azaldu dutenez, aldaketak bide ematen dio genero maskulino eta femeninokoak ez diren beste identitateak ere kontuan hartzeko saria ematerakoan. Eta epaimaiak interpretazio onen eta txarren artean baino ez du bereizi beharko aurrerantzean. Berritasun horrekin batera, 2021eko edizioaren beste alderdi batzuk ere argitu dituzte aurkezpenean. Irailaren 17tik 25 ospatuko da, eta Sigourney Weaver antzezle estatu batuarra da karteleko irudia. Alien, A Map of the World eta Monsters Calls filmekin izan da Donostian Weaver, eta azken bisitan Donostiako saria eman zioten, izandako ibilbidea omentzeko. Aurreratu dute alabera urtengoan normaltasunetik hurbilago egongo den jaialdia izango dela. Iaz pandemiak erabat baldintzatu bazuen ere, egindakoarekin pozik agertu dira arduradunak. Baina aurten normaltasunerantz beste pauso bat emateko moduan direla azaldu dute. Pandemiaren bilakaeraren araberakoa izango da urtengo edizioa, baina zinemaldiak sail guztietan aurrez aurreko formatuari eutsiko diolakoan gaude. Espero dugu, iaz baino emanaldi gehiago izatea eta gehieneko edukierak handitu ahal izatea. Alfombra gorriaren glamurra berreskuratu nahi dugu. Oraindik ere, inaugurazio eta itxiera festari gabe eta belodromoko saiorik gabe ere, ekitaldi gehiago antolatzeko aukera izango dela aurreratu dute. Gauzak horrela kultur proposamen batekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Esne Beltza taldearen eta Amak taldearen Nafar erreinua bideokliparekin hain zuzen. Gustuko izango duzuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.